Kaixo guztioi, matriziak eta determinanteak. Determinanteen propietateak. Ariketa honetan, determinante baten kalkulu egingo dugu, baina determinanteen garapena egin barik. Bakarrik determinanteen propietateak erabiliz. Hauxe da, ariketia, A matrizia emanik, minus B, bat 0, isa, iz, eta ABC, matrizaren determinantea, hemen dago zuen, matrizaren determinantea, determinantea barren artean, matrizia parentesien artean. Berdin, zazpi dela jakinek, kalkulatu ondorengo determinanteen balioak propietateak erabiliz. Eta ipatu behar dugu erabilitako propietatea. A. Determinante honen balio nahi dugu kalkulatu, hasierako honekin konparatuz. Orduan lehenengo, ezer baino lehenengo, konparatu behar dituzue biak, ea nola lor dezakegun determinanteen propietateak erabiliz, determinante ontatik nola igarotzen gara determinante ontara. Zera ikusten da, lehenengo renka da hemen z, i, isa, eta hori dago justo hemen, bigarren errenka da, baina orden aldatuta, isa eta z aldatuta. Zer ikusten da, bueno, ba, hemen ikusten dugu, bi zutabe hauek, lehenengo eta hirugarren aldatuta daudela. Beraz, lehenengo hori ingo dugu, trukatuko ditugu, lehenengo bi zutabe, lehenengo eta hirugarren zutabea. Orduan, ze pasatuko da? Ba, lehenengo eta hirugarren zutabeak elkarren artean trukatzean, determinanteen zeinu aldatu egiten da. Hori beti gertatu da, gertatuko da, edo zen bi zutabe, edo errenka da trukatzen dituzunean. Beraz, determinante berria, hau izango da. Hemen zer egin dugu, konparatu, ba, isa minus bia, lehenengo zutabean ipini dugu, eta hemen lehenengo zutabea zana, zeta, 0z, irugarrenera. Eta ikurra aldatu egin da, minus bat. Ondoren zer egingo du? Berriz ere konparaketa egingo dugu, eta zera ikusten da. Hemen, determinante honetan, honekin konparatuta, lehenengo eta bigarren errenkadak trukatuta daude. Beraz, trukaketa hori egingo dugu, beste zino aldaketa bat etorriko da. Lehenengo eta bigarren errenkadak elkarren artean trukatuz, determinante ikurra aldatu egiten da. Aurretik minus zegoen, minus minus plus. Eta honela lortu dugu hasierako determinantea. Beraz, determinante honen balio zazpia. B. Determinante hau konparatu honekin ze ikusten da. Adibidez, hemen lehenengo renka 0zc, hemen 0zc hirugarren zutabean dago. Beraz, garbi dago, erabili dugula, edo egin behar dugula hemen iraulia, ez? Iraulia, matrizen iraulia, gogoratu, hauxe da matrize bat, eta barren artean bere determinantea, beraz, iraulia egiten badugu, ba, matrize baten determinantea eta matrize horren, matrize iraulien determinantea berdina dira. Beraz, hori egingo du, matrize baten determinantea berdin, matrize iraulien determinantea. Irauli ingo dugu, 0, zc, lehenengo errenka da, 0, zc, lehenengo errenka da, pasatu da, lehenengo zutabera, hemen txetan guzue. Bigarren errenka da, bost ib, hemen txetan guzue, eta irugarrena, minus amar, isa a, pasatu da, irugarren zutabera. Lehenengo errenka da, lehenengo zutabean, bigarren errenka da, bigarren zutabean, eta irugarren errenka da, irugarren zutabean. Beraz, determinante bi hauek berdina dira. Jarraituko du, orduan, bigarren determinante hau konparatzen dugu hasierak horrekin berriz, ze ikusten da, zeta i isa dibidez, eta hemen isa i zeta. 0, bost minus amar, baina hobeto, fijatu letretan, orduan, zutabe trukaketa dago. Orduan ze komene zaigu kasu honetan, ba, lehenengo zutabea eta hirugarren zutabea elkarren artean trukatzea. Orduan determinantearen ikurra aldatu egiten da. Minus amar isa, hirugarren zutabea lehenengo zutabera ekarri dugu, eta lehenengo zutabea 0zc hirugarrenera. Eta determinante ikurra minus aldatu egin da. Ondoren zer egingo dugu? Ba, konparatzen badugu hau honekin, ze ikusten da. Minus amar bost 0, bigarren eta hirugarren errenkadas berdina dira, baina lehenengo errenkada ez, baina minus amar bost 0 da justo hasierakoa lehenengo errenkada bider bost, ba bost biderkai komun aterako du, propietate zer esaten du, determinante baten errenkada bat, edo zutabe bat, zenbaki batez bidertzen bada, determinante balio zenbaki horrekin bidertuta geratuko da, baina hori alderantziz aplikatuz faktore komuna
Hau da, lehenengo errenkadatik, edo edozein errenkadatik edo zuta beti, faktore komuna atera daitekenean atera dezakegu. Kasu honetan, bos. Orduan, determinantaren balio, ze hause da jazierakoa, zazpi, minus bos bider zazpi, ken, hogeita ma bos. Jarraituko du. C. Hau, komplexuagoa da, ondo aztertu behar da, orduan, zer egingo dugu? Bueno, ba, men ikusten da, lehenengo errenkadari, batzen badiogu bigarren errenkada, ja eliminatzen dugu lehenengo errenkadatik minus lau eta bi, ez? Iru isa ken lau gehi lau da, iru isa, iru i gehi bi, gehi minus bi da iru eta iru zeta gehi zero da, iru zeta. Beraz, lehenengo errenkadari, bigarren errenkada batzen badiogu, determinante balio ez da aldatzen. Hau da, propietatea nola aplikatu behar da. Aldatzen duzuen errenkada ez bidertu zenbaki batez. Bidertzen baduzu zenbaki batez, errenkada determinante balio zenbaki horrekin bidertuta geratuko da. Oba da, ez? Eta kasunetan ala izan behar da. Aldatzen duzuen errenkadari batzea beste errenkada bat, zenbaki batez bidertuta, edo kasunetan dagoen moduan batuta. Ebat gehiebi. Ebaten lekuan, ebat gehiebi jarriko du. Honela, bigarren determinante hori lortzen du eta hasierakoaren berdina da. Orduan, aztertu berriz, konparatu hasierakoarekin, eta ze ikusten da. Bueno, hemen ikusten du, iru lehenengo errenkadatik, atera daitekeela faktore komuna. Eta bigarrenetik, bi, baina bi baino, hobeto, minus bi. Horrela lortuko du, minus bi bat zero. Bigarren errenkada, baina minus bi bat zero lortuko du. Orduan, hori egingo du, bigarren errenkadatik minus bi, eta lehenengo errenkadatik, iru biderkai komuna ateraz, minus bi bider, iru bider, isa izeta, iru faktore komuna ateran doren, eta hemen minus bi bat zero, minus bi faktore komuna ateran doren. Hoi zer ikusten da, irugarren errenkadan, plus bi eta gehien bat, eliminatu daitekela, irugarren errenkadari bigarren abatuz. Eta determinanten balio ez aldatuko. Irugarren errenkadari bigarren errenkada. E iru aldatzen dugu, e iru gehiebi eginez. Orduan, a gehi biken bi da a, beken bat gehi bat da b, eta ze gehi zero da ze. Iaia ja lortu da zirako determinantea. Zer egin behar du bakarrik lehenengo errenkada eta bigarren errenkada elkarren artean trukatzea, orduan determinantaren ikurra aldatu egingo da. Beraz, hori egingo du, minus bi bat zero lehenengo errenkada, eta isai zeta, men lehenengo errenkada, bigarrenera. Pasartuko dugu, orduan, bider minus bat determinante balio ikurra aldatu egiten da. Lortu du hasierako determinantea, azkenengo emaitza beraz, berrogeita bi. Eta azkenik, bi A matrizen determinante kalkulatu. Hau da, A matrizea birekin bidertu ondoren, nahi du kalkulatu matrize horren determinantea. Beraz, gogoratu, bi biderra matrizea, bi bider matrize bat, zenbakia bidertzen dela elementu guztiekin, matrizen elementu guztiekin, dienak bider bi. Horein dugu, honen determinantea kalkulatu. Ba, honen determinantea kalkulatuko dugu. Orduan zerrein behar dugu, ba, errenkada bakoitzetik, biko bat faktore komunatera. Errenkada bakoitzetik, bi bider komunateraz, bi, bider bi, bider bi, eta lortu dugu hemen hasierako determinantea. Zazpi denez, ba, zortzi bezazpi, berrogetan hasi. Ba, honela, maitzen da gaurko bideoa, eskerrik asko guztioi, agur, ondo izan.